Bueno, guk urtero 8 lagunen artean egiten dugu tripontzia erosten dugu zenbaki bet, eta, bueno, WhatsApp talde bateko, de hecho, kuadrillan, eta urten, ni lanean nengoen, eta urten nintzen, eta ikusi nuen tripontzi WhatsApp horretan, zeudela mezu pila bat, eta sartu nintzen, eta ikusi nuen, sari nagusiatoko jakule. Eta, superposi bat tripontzia oso zozketa berezia dalako, eta urtero jolasten dugulako, eta gainera kuadrillan partekatzea oso gauza polita eta ilusionagarria da. Ni desde luego hartu dugu kriston ilusioagaz, milioi batzuk toko izan baiakun moduen. Euskal Herri mailan egiten den zozketa bat alako, gure esku dago kantoratuta, erabakitzeko eskubidearen inguruan, eta alde batetik sentitzen dugu gure garautzua aportatzen dugule, eta bestetik guretzako oso sari kutxuena da, Euskal Herri mailan egiten den zozketa hau, eta gaina partekatu izan den lagunen artean, oso pozik. Askorako bestu emate, baina zeu zer aman komunen egingo dugula, seguro, bidaiatxoren bat, edo jaritxoren hori, seguro.